Gu beti txikitan da futbol mailan beti biligaitu euskeraz, baina bueno, hiri ateatzea tokatu zaik, Mallorca alden da zeu zeikasi aldeko. Bueno, zeu zer ikasi ere bai, azkenean ba eguneroneko espresioak eta bi urte ondu naiz, eta behaien larruan jartzen itzan da esaten nien nereatik ez aldatzeko, jarritzeko behaien hizkuntzagin hitz egiten, eta saiatuko nintzala alnuna ulertzen, bestera galdetuko niela, eta... Bai, nahiz, eta erdera bai, zerantzun behintzat ulertu ez, konversazioan zertan dien. Gero eta hizkuntza jo jakitean da, kanpoa atatzeko, lanea egiteko, eta... Aurten etorrien prepara fisikoa Rosek, delegatu ari Andoni Mazi eskatu zion listado bat, euskerazko eguneroko espresioak, o, bueno, ba, unon, gabon, taulako espresioak, bai, bere kortxoan jarri ditu, ba, pixkat, bai, gazteko. Bai, gure zehan de, bueno, montanier genekan entrenatzailea, beti hor saiatu zen, ez, pixkat, bueno, bazekin euskaldun asko ginara, eta pixkat sartzeko gure gan, ba, bueno, hitz batzuk ikasi zitun, arratsalde hon esan bertzun da, batzutan bazte zen, ba, arrastalde hon, arratsalde hon, etzun ondo asmatzen, baina, bueno, bintzat, saiatze zen, eta, bueno, kanpotar bat horri, eta bintzat, egun hon bat esatia, o eskerrik asko bat esatia, beti, ni uste, garrantzio izatela, eta pixkanak aitz gehiago sartzen jute baia, ba, bintzat, oso posi gehiatuko geha, eta lagunduko jo aldeunen. Kampuan jogatzen egin, bueno, zuen aurka ez denean. Hoi da. Beste, gure taldeekin egin euskera zitzein, hartu zaka, o ni aurre, ni mani jo aurrea, zuatzea jun, o... Hori da, gure bat ez, ni uste, korneretan, da asko gertatzen, ez, garbi arbitala zei da altu, eta esate du, bueno, zu aurrenengoa jun, ni biharrengoa, aurte entrenatzaileare euskalduna izan da, ba, askotan zelaian bertan, ba, bueno, berak euskera zemateizkidu bere gauzak. Eta orduan beste anagatzea, bueno, ze zanote jo, ze aio mendia, hori da, bada, beste estrategia bat. Guatzen ez asko gortaz ez edala kanpoan ondakotan, ba, euskera zentzutia falta motatzen nola, eta teknologia berrikin eta hala, askotan, igual mobilean jartzen nun, ez da, euskera irratia, oitakon bat, kotxean jartzeko, eta holako gauzak falta motatzea. Kanpoan zaudenean, euskaldun giroa, bintzat? Euskaldun giroa, hoi da. Hemen zaudenean, igual, normaltzat hartzezu, eta, bueno, igual, ba, etzezu irutzen hain garrantzitsua dela zutzat, eta kanpoan zaudenean... Ba, kau jendia, bueno, euskera ez dakina bintzat, hipnotatik, ez? Ez atletikena eta realana, eta nik uste, bueno, jende erdaldun asko guintzat badakila, eta, bueno, osaiatzen diala, ez da hanka pixka zartu, eta, bueno, bintzat beste tresna da, ez futbola. Futbola izateak ere baitu, ba, bueno, zure bizitza persona pixkat batzutan komprometitu ikustea, eta baina, bueno, baitu gauza positibo asko ere, bai, txikien gana euskeraz mintzatzen ikusten bat zaituzte, eta behaiek gu, ba, bueno, ikusten gaituzte euskeraz, ba, nik uste hori ere ona dela, eta... Horreko baten izan zen, etorre zen ume bat, eta nik uste zen, ba, bueno, ume hori euskera zaizala, eta bere guraso egin zela, eta torri zen ere gana, eta hoxe firma ezketa, torri zen da, firma, por favor, Agirretxe, no seke, eta ama horroka, baina euskalduna dala, joz euskera, eta, joder, zera, firma tuiak, zera, baina. Nik uste igual ikusti gaitu zela, ba, bueno, pixkat, telebistan, eta normalian beti... Prentxaurrekotan, erderaz, edo... Beti erderaz, eta askotan igual behaik nezta euskeraz jagin, erderaz esatizute, eta... Baina zaldak ez euskeraz, eta bai, bai... Orduan nien euskeraz, eskatu euskeraz. Intzaz euskeraz, ba, nik baiak ite euskeraz. Eta hori, da politxea, etortzia... Ba, bueno, entramendutara, eta hori, eta, bueno, umiak euskeraz gertuatzea gure gana, eta ikustia, bueno, euskeraz iten deula, eta euskalduna gehala, gure izkuntza da, ez, orduan. Zebaz dugu erabiliko, eta gaina erabilita, balio balin bau, transmititzeko pixkate kastia idi bat eze, ba, bueno, euskeran erabilera hau, asko zobeto, eta... Gure artian euskeraz ingo, eta... Gure euskeraz deula, eta, bueno, gure artian euskeraz egiko, eta... Positivity. Pozik zer? Positivity.